Os traemos las 22.000 firmas que hemos recogido en un... Inigo Kabakasen heriotza zigorri gabe geratu ez dadin 22.000 sinadura aurkeztu dituzte Legebiltzarrean Inigo Gogoan herri ekimeneko ordezkariek. Ertzaintzaren operazio zuzendu zuen Jorge Aldekoa ertzainburu izendatu izana salatu dute. Legebiltzarrean ikerketa batzordea eskatu dute eta polizia ereduari buruzko eztabaida lehen abian jartzea exigitu dute. Inigo Gogoan herri ekimenak legebiltzarkidei aurpegiratu die ezer gutxi egin dutela erantzunkizun politikoak argitzeko. Muerto, no asesinado. Muerto fuera el hijo o familiar de alguno de la mesa, cómo se hubiera resuelto todo. Pero claro, es uno de Basauri que no le conocía ni chus, ¿qué más da? Y a mí sí me da más. Y estamos comprometidos, mi partido, en tomar las medidas necesarias para que eso no vuelva a suceder. Eusko Alderdi Jeltzaleren kritikak ez ezik, sozialista, popular eta UPyDko ordezkarienak ere entzun dituzte herri ekimeneko ordezkariek. Inigo Kabakasen heriotza ezin dela hilketatzat hartu gogoratu dute alderdi hauek eta salatu dute agerraldi honetan ertzaintza kriminalizatu nahi izan dela. Kasua epaitegietan dagoela gogoratu dute eta ikerketa horren ondoren argitu beharreko erantzunkizunak argituko direla agindu dute. Inigo Gogoan herri ekimeneko ordezkariek Euskal Herria Bilduren babesa izan dute. Are gehiago posizio fatalista batzuk jartzen ari dira mahai gainean, esaten dutena ezinezko izango dela kasu hau argitzea. Euskal Herria Bilduk jarrera horiek salatu ditu.